Nola irudikatzen duzu izango dela gizarte pospandemikoa gure bizitzaren alderdi desberdinetan ikateek izango duten garapenari dagokionez? Virus viralitate kontzeptua izan liteke gure garaiko zeinu nagusia? Gure garaiko zeinu nagusia izango dela guk nahi duguna izatea, ez da? Guk nora bideratu nahi dugun gizartea eta nora joan nahi dugun, ba horrek markatuko dizkigu zeinuak zentzuk izango diren. Niri viralitatea eta horiek eta virusa eta horiek baino gehiago gustoko litzaidake izatea elkartasuna, batez ere, eta labur-labur esateko birmoldatze, aldaketa, birpentsatze horretan hori izatea zeinu nagusia. Nik ez dakit den gure garaiko zeinu nagusia zen. Uste dut, badela muga bat ezartzen duen hitza. Onaino, esan genezake, 20. Mendea izan dela. Orain bai, nolabait sartu garela, zera. Eta virus edo viralitatearen ideia badator aurretik, memetika ere, memen edapen hau da, ideia batek edapen bat gure gizartean edukitzeko daukan unitate minimoa da meme bat, eta memetika eta viralitatea aspalitik gaude gurekin, eta nolabait datoz aldaketa garrantzi batetik, eta sare dezentralizatuak sare banatu eta salto egiten dutela. Interneten garaiak ekartzen duen paradigma bada, eta albidetzen duena komunikazio kanal asko eta bidez berdinak edukitzea, lehen mediatuagoa zegoen infosfera edo informazio esparru batekin alderatu. Zau da, lehen edabide handien bidez egiten genuen soilik komunikazioa, eta interneten garaiak irikitzen dutenak hori garatzen denean, etortzen da, ba, beste konexio asko egiteko aukera, eta beraz, ba, edapen mezu horiek igarotzeko edo transmititzeko beste karakteristika bat. Ba, netzako, ez dakit, neri Maiteri bezala, neri gustatuko litzake elkartasuna hitza benetan, datozen garai berrien adierazgarri izatea, baina hori ez bada, behintzat burujabetza aipatu nahiko nuke. Denok nabaritu dugu, zenolako beharra daukagu bestetatik, ez gera pertsona individuak ez gera individuan agregazio bat, baizik eta behar dugu besteaz, eta horrek esan nahi du burujabetzak eman aldigun klabetakoa da, bai, gure burua aski egin dezakegula, baina ezin dugula burujabetza horrela ulertuta kolektiboa, hau da, behar dugula gure bizitzak sostengatzeko jende bat eta harreman batzuk. Eta horrien bidez gero harremanduko gara gainera beste batzuekin gure autonomia horretatik, baina harremanduko gara burujabetza ikuspuntutik. Hau da, autonomia eta burujabetza horrela ulertuta. Bata bestearen interkonexioa, bestearekiko behar hori eraiki behar dugula, baina gure nolabaiteko autonomiatik. Hor garrantzuena da erakutsi dela zein diren benetako beharrezko eta bizitza sostengatzen duten lanak, pentsatu beharko dugu horren bueltan ere, zein da gu sostengatzen gaituzten lanbideak, zein zaintzen gaitu, eta zentzu horretan hortik etorriko da, netzako paradigma berri, etorri beharko luke, beste gauza da zer etortzen den, etorri beharko luke paradigma berri horren sorkuntza, eta hori bai litzatekeela albiste ona.